Natura osatzen dute. Natura ondo zaindu behar da. Naturan zuhaitzan daude eta adarretatik fruta ateratzen zaie. Zelaian loreak eta landareak ateratzen dira. Landareak, loreak eta gorostiak apaingarri bezala erabiltzen dira gamonetan. Landareek aire zikina hartzen dute eta aire garbia botatzen dute. Ontziak, azanarioak jaten dituzte. Animali batzuk amaren tripatik ateratzen dira eta beste batzuk arrautzetatik. Txakurrak adibidez amaren tripatik jaiotzen dira. Eta txoriak adibidez arrautzetatik jaiotzen dira. Txoriak hegaztiak dira eta txakurrak ugaztunak.